Kaixo, bideogida honetan ikusiko dugu posta mezu bat bialtzeakon, ze garrantzi duen artxibo bat gehitu ordez, beti ite duna, askotan ohitura izate duna, PDF bat adjuntatu edo gehitzea eranstea mezu baten, horren ordez gure nesklaudeko esteka bat jartzea. Honekin saiestuko dugu pixkat, gure postan edo gure eskatzeko zerbitzaritan basura digitala edo eduki digital soberan daudenak sortzea. Zenik 150 irakaslei bieltzeale maiet mezu bat, fitxategi erantzi bat gehituta, fitxategi dau 150 aldiz. Horrek esan nahi duena da, ikastetxeko zerbitzaritan, energia gastu gehiago, espazio gehiago okupatzela, eta bar. Orduan, bide egoki izango litzeke, esteka bidez, hau da nesklaudeko esteka bidez jartzea. Goazen baurre. Orduan, suposan zaun, haigeala mezu bat idazten, ikastetxeko hemen ikusten zuen bezala, ikastetxeko irakasle guztiri, karronion nau, eta jarriet, kaixo, mezu honen bidez ikastetxeko brinjurandi baiz politika helarazi nahi dizuet. Eta bestalde, politika guztiak ikusi nahi zen ezkero ondoko txokora joan, politikak, Orduan, hemen, betiko lekun, betiko modun txertatu ordez zeak, gure artxibo, eta 150 aldiz artxiboi sortu ordez, ingo deuna da, dagokion lekua da, gure nesklaudeko dagokion lekua joan, nahi dut fitxero hau, fitxetegi hau partekatu, klikkatukot partekatzeko ikonon, eta hemen dakozue partekatzeko esteka, ez barneko esteka, kontuz, barneko esteka izango litzeke, karpeta hontan eskubide edo baimena auken edozin usuarioekin partekatzeko. Partekatzetena da kanpo esteka hau, eta kasu honetan ikusteko soilik, posible dut editatzeko baimenakin partekatzea. Baina da, partekatu esteka, hartuko eta hemen ikuste zuen ikon hontan esteka hau, ja kopiatuko zuen, jongo naiz postara, eta postan dagokion testu hontan, brinjorandi baiz politika hartu, eta jongo naiz ikon hontara. Eta hemen jarriko nuke, kontrol eman, estekan kopiatukoa, eta lehio berri baten irikitzeko zango jotu. Orduan gelditzeko hemen ja, esteka jarrita. Batzuk igual tentazio kiko zue horrela jartzea, hemen duzue politika, bada beste bide bat, baina egitea ez dala oso txukun gelditzen posta baten olako esteka bat jartzea beste gabe. Egokigoa da, testu bati esteka lotzea. Eben ikusi zuen fitxeroatekin olengo genuken, borratuko tau, zemen ja badakeo brinjorandi baiz politika izeneko atalontan ja jarrita daukezue esteka, eta suposatu, nahi dola baita ere, karpeta bat partekatu ez soilik fitxero bat. Orduan, beste hainbeste, jongo nitzeke dagokion karpetara, ikon hontan sakatukot, eta barneko esteka ez, itxingoet pixkat eta arte partekatu esteka, esan bezala barneko esteka izango litzeke karpeta hontan edo espazio hontan baimen hauten erabiltzaileekin partekatzeko. Ikastetxeko, talde hontako kideztan, partaideztan, edo ikastetxeko ezin kideekin partekatu esteka, baina baita ere ikastetxetik kanpo dauden erabiltzaileekin partekatu nahi baldin bat, izan teknikakin, beste ikastetxeatekin, beti hartuko nuke esteka hau, plus honi emango jot. Eta ateako zaitena da ikonoa, ikonoia kopiatuta dau, eta ikono hau kopiatuta, jongo naizena da, barkatu hemen, postara, hartuko dagokiona, politikak, eta lehengo ikono hartu, eta URL honetan hauxe kopiatu, eta irekikoet lehio berri baten. Orduan, ikuste zuen bezala, ja prest dauket, hemen partekatuet artxibo bat, hemen partekatuet karpeta bat, eta ez dut erantzi inungo artxiboik, ez dut erantzi inungo basuraik, dena dako aukera hau klikatu eta fitxetegi berdin horta jutea, edo hemen klikatu eta karpeta horta jutea. Beraz, goazen pixkat arduratsu jokatzea, eta aldan neurrin, gure energiak eta gure zerbitzarik energia aurreztea, zerbitzariko espazioa aurreztea, eta bar.